Urtebete da Gernika Palestina herri ekimenak konzentrazioa deitu zuenetik, eta efemeride hori indartu nahian, gaur Euskal Herriko plaza guztietan konzentrazioa deitu dira. Zuen hildakoak, gure hildakoak dira. Zuen etxe berrinduak, gure etxeak dira. Zuen lur okupatua, gure lurra da. Hemen Arrigorriagako kasuan, nola Gernika Palestina ez dagoen antolatuta, Arrigorriaga Harrera elkarteak hartu zuen deialdearen ardura. Gernikatik, gure hildakoen zaurien eta suntsipenaren memoria historikoaren talaiatik. Espero dugu jende asko etortzea, herri palestinari gure elkartasuna adierazteko. Eta dagoeneko 51.000 gorako eraildako palestinarren aldeko oihua eta salaketa plazaratzeko. Bide batez, Israel estatu sionistari boikota egiteko deia luzatzen dugu. Zuen aurrak gureak ere badira.